Matatalab Steam jarduera desentxufatua pentsamendu konputazionala lantzeko hobeto ezagutu nahi duzu, nirekin geratu eta azalduko dizuet. Kaixo artistak, hemen gaude. Matatalab azaltzeko prest Steam jarduera desentxufatua lehen hezkuntzako lehen eta bigarren mailan lantzen dena. Horretarako material batzuk daudenez, nik zuoi zer erabiltzen den azalduko dizuet. Alde batetik, prozesuak jartzeko tablero hau daukagu, bestetik jarriko dugun tablerotxoa umeek pausuak egiteko, beharko ditugun tekla desberdinak hemen pausuak egiteko, eta azkenik, nola ez, gure protagonistak, robota, eta hemen egongo den kamera robot moduan egiteko. Beraz, guk zeinekin hasiko gara, oinarrizkoarekin. Gure helburua da, gure robot hau alde batetik bestera mugitzea. Horretarako, pausu desberdinak agertzen dira. Adibidez, lehenengo honetan bakarrik da pausu bat. Aurrera. Orduan, hemen daukagu, begiak ona begira, eta guk aurrera joateko, horretarako aurrera esan behar diogu. Hemen atzeko partean, pizteko botoia dago, piztuko dugu, eta robota ere bai. Ez hemen aurrera joan behar dugu. Horretarako aukeratzen duguna aurrera da. Eta ja, klikatzen badugu, ondo dago, marrazkian esaten den moduan. Beste adibide bat, gainera erantzuna gero atzean dago. Beste adibide bat, nahi duena da biratzea. Horrela umeek hasieran ikasten dute nola biratu. Nik esango nuke hau dela. Ea ondo egiten dudan. Ondo, ezta? Ondo? Bai, ondo. Hurrengoa. Aurrera joatea bi aldiz. Orduan, aurrera joatea bi aldiz. Ea ondo egiten dudan. Ulertzen? Eta horrela, pilo bat aukera daude ikasi arte. Baina bideo honetan hastapena eman nahi diogu. Gero, beste bi daude, bigarrena eta hirugarrena, eta erabilera gehiago daude matatalafi beste gauza batzuk matatalafi etekina ateratzeko. Baina hori beste bideo batean, zalantzarik edukitzekotan, galdetu beste bat arte.